Muchísimas gracias, profesora Díaz. Mila esker, Díaz irakaslea. Fisikako Nobel saria jaso zuen 1985 lehenengo exoplaneta aurkitzeagatik. Alegia, gure eguzki sistematik kanpoko lehenengo planeta. Orduz geroztik, bere ikerketa taldeak beste 250 exoplaneta aurkitzen lagundu du, eta tresna astronomikoak eta teknika esperimentalak garatu ditu horretarako. Hoy tenemos el placer. Gaur, plazera handiz ongiaterria egingo diogu Didier Quelozi, Cambridgeko Unibertsitateko Unibertsoko Bizitzarako Leverhulme Zentroaren eta bizitzaren jatorri eta prevalentziarako ETHC Zentroaren zuzendari sortzaileari. Exoplaneten iraultza da haren hitzaldiaren izenburua. Berarekin utziko zaituztegu. Thank you very much. It's a pleasure to be here. What a wonderful... Eskerrik asko, plazer handia da gaur hemen egotea. Denok lurra izeneko planeta honetan gaude, orbita baten gaude, eguzkiaren inguruan. Eta gure inguruan ehunka, milaka, milioi izar dauzkagu gure galaxian. Eta milioika galaxia daude gure unibertsioan. Baina, pentsatzen dut denok dakizuela hori jada. 100 urte inguru behar izan ditugu, irudi honetara heltzeko Newtonekin hasi ginen, eta gero beste zientzialari batzu jarraitu zuten lan horretan. Azken atalan noiz gertatu da, azken 30 urteotan. Azken kapitulori zein da baina? Ote dauden beste planeta batzuk, beste izar batzuen inguruan orbitan daudenak, milioika galaxia hoietan. Azken atal hori, askotan alderatzen da, iraultza batekin. Nire gaurko hitzaldi honetan, saiatuko naiz, azaltzen zergatik den hau iraultza bat eta zertan datzan. Nik esango nuke ez dela soilik iraultza bat, zerbait handiagoen hasiera baizik. Bizitza unibertsuan ulertzen emango gaituena, baina zergatik kosta izan zaigu hainbeste beste planeta horiek aurkitzea, ez? Beste izarren orbitan daudenak. Arazoa izarra da. Teleskopio bat baldin badaukagu, munduan dagoen handiena ere, izar bati begira jartzen baldin badugu, itsutu egiten gara, itsu geratzen gara. Izan ere, hainbeste argi dago izar horretatik etortzen zaiguna, ez gara gai ondoan daukan planeta hori ikusteko. Ez da ikusten. Auto baten argia gainean eukitzea bezala da, ez dugu beste ez da ikusten. Horregatik, trikimailuak erabili behar ditugu. Eta zeintzu dira trikimailu horiek? Izarrari erapatzen diogu eta saiatzen gara ikusten ea izar horretan baote dagoen zerbait planeta hori aurkitzen edo bilatzen lagunduko diana. Gravitatea erabiltzen dugu, horixe da gure trikimailua. Ze, planeta bat orbita batean dagoenean, izar horren inguruan mugitu egiten da, pixka bat mugitzen da. Izarra mugitzen da pixka bat, gravitate zentroa aldatzen delako, eta hori erabili dezakegu izarren abiadura ikusteko Doppler efektuaren arabera. Eta, suerte baldin badaukagu, planeta hori lerro bat igarotzen baldin badu teleskopiotik izarrera dijoana, orduan bai zerbait ikusiko dugu, horrela hodei moduko zerbait, ez laino moduko zerbait, izarren aurretik pasatzen dena. Eta hor, erorketa txiki bat gertatzen da argiaren kopuruan, eta orduan bai bila dezakegu planeta. Hoiexek dira guk erabili ditugun teknikak, aurkitu ditugun exoplaneta gehienak aurkitzeko. Eta teknika horri esker, tamaina kalkulatu dezakegu, planeta horren tamaina, abiada, orbita, eta bar, eta bar. Bueno, 30 urte hori deskriban itzake, baina labur biltzen saiatuko naiz hori guztia prozesu osoa. Grafika horretan aurkituko duzue laburpena.
Diagrama bat daukagu, eta hemen ikusten duguna da orbitaren periodoa, aroa. Hemen distantzia ikusten dugu, radio ere bai, eta masa, planetaren masa. Diagrama horretan, Jupiter ikusiko duzue. Jupiter hor dago, goian eskuinaldean, eta Lurra eta Venus ere hortxe daude. Puntu bakoitza, hor ikusten dugun puntu bakoitza, izango da, guk aurkitu dugun planeta bat. 5.000 inguru, baina, egunero gehiago aurkitzen ari gara. Hemen, kitzikagarria dena da, irudi globala osoa, sistema guztiarena. Harritu egiten zaitu irudi horrek, ze behar bada planetarik ez daude guk uste genuen lekuetan. Ikusten dugu, planeten kokapenak ez daukala zer ikusirik Jupiterren posizio horrekin. Eta Lurra eta Venus bakar-bakarri daude diagrama horretan planeta diren aldetik, eta besteak non daude, oso posizio, oso kokapen ezberdinetan beraien izarrarekiko. Eta hori azaltzeko, erabiltzen ari garen teknologiare azaldu beharko dut. Lerro horretatik eskuinera dagoen ezer, edo zer gauza, eskuinera, ez barkatu, ezkerrera. Hori antzeman dezakegu. Baina eskuineko ezer ezin dugu antzeman, ezin dugu ikusi, ezin dugu aurketu. Orduan, hor zentratuko gara, ez? Benetan, planetak aurki ditzakegun inguru horretan. Hor zentratuko zara. Gure sisteman ez daukagu horrelako planetarik, ez eguzki sisteman ez daukagu, hemen talde ezberdinak dauzkagu, planeta tamaina ezberdinak, edo talde ezberdinak, tamaina eta masa Jupiterren parekoa da, baina orbita oso egun gutxikoak. Horrek esan nahi du, planetaik oso beruak direla, eta beraien izarretatik, edo eguzkietatik oso gertu daudela. Jupiter beroak deitzen diegu horiek, eta bada beste planeta talde handi bat, eta horri, superlurrak edo mini Neptunoak deitzen diete, zergatik tamaina bera daukatelako eta masa bera baitare Lurraren aldean, baina ez daukate zer ikusirik distantziaz diardugunean. Haien izarrarekiko orbitak egun batetik berakoak ere izan daitezke. Orbita beraz, askoz txikiagoa da Merkuriorena baino ere. Detektatu ditugun planeta gehienak, orain arte, beren izarretatik oso hurbil daude. Eta Merkuriaren orbitan, Merkuriotik gertuago ez dago ezer. Gure eguzki sisteman beraz, planeta guztiz desberdinak dira, baina badira planeta batzuk zertxobetan tzekoagoak direla. Hor, ikusten duzuen talde hori da, Jupiterren kategorian berberean daudenak. Baina planeta gehienak oso desberdinak dira, Jupiterren gandik oso bestelakoak. Baina grafiko hauek nahiko nazgarriak dira nolabait. Beraz, erakutsi egin behar dizuet planeta bat aurkitzeko probabilitatea. Hau da, guk izar bat ikusten dugunean gauez, ikusten dugunak emango digu planeta bat aurkitzeko probabilitatea. Kategoria horretakoa. Eta izan ere ikusten dugu oso gutxi sartzen direla Jupiter beroaren sailkapen horretan duela 30 urte, hasi ginen planetak bilatzen Elodi izeneko makina batekin, bilatzen genuen izar talde bat, 140 aurkitu genituen eta 2 aurkitu genituen hain zuzen ere, eta ustekabean, harriduraz konturatu ginen, planeta multzo hau mini Neptuno edo superlurra deitzen ditugun horiek, direla guk dugun sistemaren gehienak gure galaxia. Hau da, 150 arteko probabilitatea dugu mota honetako planeta bat aurkitzeko gure inguruan orbitatzen. Beraz, arazoa berbera da. Zein da probabilitatea planeta bat aurkitzeko eta izar bat aurkitzeko edo 100% probabilitatea da. Ara, planetak oso modu naturalean osatzen dira, izarrak egiten duten bezala, baina
azkenean behatzen bukatzen dugun planetak ez dira eguzki sistemakoak, ze oso izar gutxi daude eguzki sisteman eran dauden antzekoak, eta hori da iraultzaileena, horrek aldatu zuen gure ikuspegia, ez gara gu adibide bakarra, planeta adibide bakarra. Askoz ere planeta asko daude beren izarren inguruan, jakina, baina aldeak handiak dira. Lortzen ari garen datuen kantitateak elkarren artean kombinatu daitezke. Hau da, kombinatu daitezke masaren arabera, neurriaren arabera. Eta horrela informazioa lortu dezakegu. Hau da, dentsitatea, informazioa emango diguna planetaren naturaren inguruan zerez egina daude planeta horiek edo ze antzekotasuna dute eguzki sistemaren planetekin, eta horrela diagrama hau, grafiko hau lortzen dugu, masa dugu eta planeten tamainoa. Eta hemen ikusten dugu planeten neurketa izarren inguruan orbitatzen dutenean. Eta elementu batzuk erantsi ditut laguntzen digutenak interpretatzen hau. Hau da, planeta ezagunekin. Hemen ikus ditzakegunak, hemen ikusten ditugu ardatzak, ardatz horiek ere definitu egiten dute planeta baten egitura tipikoa. Hau da, erraldoiak izango lirateke planetak. Hau da, Jupiter edo Saturnoren posizio bera duten planetak, hau da, adibidez, eguzkiak duten material kantitate berbera izateko, 10 Jupiter bat ditugu eguzki bat sortzeko. Eta helioa ere behar dugu, hidrogenoa oinarrian. Hau da, edozein planeta olako ezaugarriekin lerro horretan egongo da. Neptuno, hemen agertzen dena, ezin da azaldu Jupiterrerako eta Saturnorako erabili dugun eredu berbera erabiliz. Beraz hemen dugun masak Neptuno trinkoagoa da. Hau da, hori arrazoi batengatik da. Neptunok oso hidrogeno gutxi duelako, eta hidrogenoak zer egiten du planetak handiagoak izan daitezen, eta horregatik Neptuno erraldoi porrota izan duen erraldoi bada bere sorkuntza prozesuan ez zituen beste planetan ikusten ditugun gas horiek atzitu. Beraz, planeta asko ditugu Neptuno baina trinkoagoak, eta tamainak bateraino iristen dira. Hemen ikusten dugu lur baten tamaina duena. Hau da, hemen objektu hodei baten antzekoa dugu. Oso zaila da ulertzen zer diren. Hemen egin dezakegun gauza bakarra grafiko honekin, hobeto interpretatu izateko, izango litzateke berbada lurra eranztea. Nor egongo litzateke lurra dentsitaren arabera? Planeta arkaiztsua da eta lerro berde horretan egongo litzateke lerro eten horretan dagoen guztiak lurraren dentsitate antzekoa izango du. Beraz, erraza izango da planeta arkaiztsu bat izatea, lurraren antzera. Lurra hemen legoke, hau da lurraren masa bat, eta hau da lurraren erradioa. Beraz, ikus dezakegu non koka daiteke planeta bat. Planeta bat urez egindakoa besterik gabe. Baina, gauza komplikatzea izango litzateke. Hemen, planetaren egituraren arabera sor dezakegu grafiko antzeko hau. Eta hemen ikusten duguna, egitura aniztasun handia da. Hau da, egiturak tarteka hor daudenak, Neptuno, mini Neptuno, lurra, hau da, mundu urtarra, erabil dezakegu terminologia oso zabala. Baina, ezagutzen ez duguna adierazteko modua da, ezakegu oso ondo zer ari gara egiten, baina badakigu gutxien zerbait. Badakigu lerro banatzailea dagoela eguzki sistemaren planeten artean, telurikoak dira, arkaiztsuak, Merkurio, Venus, Lurra eta Marte, eta gero ditugu planeta erraldoiak. Jauzi handia dago planeta kategoria hauen artean, bi hauen artean, eta hau da gure sistemari berariaz atxikitzen zaion zerbait, ez dugu modu generikoan ikusten. Unibertsoko planeta guztietan eraskotako planetak baitaude. Aipatu dugu bizitzak lurrainean duen aniztasuna, hemen hitz egiten dugu planetak duten aniztasuna galaxietan. Eta hau benetan harrigarria izan zen. Hau ikustea benetan harrigarria egin zitzaigun. Beraz, orain badu irudi orokor bat, baina ez dugu ere oso ondo ulertzen xehetasunak oraindik, asko dugu ulertzeko, asko dugu oraindik taxutzeko, eredutzeko, zergatik dugu aniztasun handi hau.
Planetak detektatu ditugu, masa neurtu dugu, planeten tamainua, baina gauza askoz ere gehiago egin ditzakegu. Ikus dezagun ze datu mota bildu ditzakegun mundu urrun horietatik. Trikimailua gakoa izango litzateke transito une hori. Konfigurazio bereziak daude, non sistema bati begira gaude, eta planetaren orbitan izarraren diskoak gurutzatzen da. Momentu horiek oso bereziak dira. Noiz sortzen dira izarrak planeta eskutatzen duenean. Planeta izarraren atzea dagoenean. Hori eklipse bada. Hori momentu interesgarria da ze guk planteatu genezake. Zergatik planeta atzean dago, ez dugu ikusten, baina interesgarria da. Izarra detektatu egiten delako une horretan. Beraz, izarra behatzen badugu, ikusten dugu ez dela ezertxo gertatzen, planeta ez dugu ikusten atzean dagoelako, baina planeta ateratzen denean eta ikusgai bihurtzen denean, gure ekipoarekin ikusten dugu emititutako argia handitu egiten dela. Eta alde txiki bat badago. Hau da, planeta atzean zegoenean, izarraren atzean, eta agertzen den momentuan. Eta hor indikazio garbi bat dugu planetatik zenbat energia isurtzen den, eta horrela neurtu dezakegu batez besteko temperatura planetaren, batez besteko temperatura, eta baita ere aztertu dezakegu atmosfera reflektagarriaren kalitatea, adibidez argia emititzen duenean ilargiak. Hau oso une berezia izan zen, oso konfigurazio interesgarria da. Beste momentu batzuetan planeta izarraren aurrean dago, eta orduan izkutatu egiten du izarra edo zati bat behintzat. Eta orduan, nolabait argia ebatxe egiten dio, lapurtu egiten dio, eta lapurtzen dio zati kantitate hori proporzionala da planeta blokeatzen duen arearekiko. Bera, izar guztiaren tamaina blokeatuko balu, orduan argi guztiak kenduko lioke, baina bakarrik frakzio bat kentzen badio, badibidez Jupiterren gertatzen den bezala, hau da 10 aldiz txikiagoa da gure guzkia, baino orduan erretiratzen den, lapurtzen den area hori 100%koa da. Hori da egoera. Beraz, hori baino gehiago egin dezakegu. Xexea aztertzen baldin badugu une horretan emititzen den argia orduan ondorio interesgarri batzuk izango ditugu. 2 irudi ikusiko ditugu estazio espazialek hartuta. Hau espektro ikusgarrian da. Hau telefono mugikor batekin egin diteke, magiko bat ematen du, ezta? Hemen ikusten dugu biosferaren parte hau, 10 kilometro neurtzen ditu, besterik gabe, 6.000 kilometroko diametro batean oso fina da. Baina hau da, guk ikusten dugun zeru urdina. Hau da, lerro fin hori urdinez ikusten dugun hori. Baina une honetan bertan konfigurazio hori ikusiko bagenu horren berezia aipatu berri dudana. Beraz, aztertzen badugu espektro infragorria. Eta, hori da gure azalaren antzekoa, ez? Termodetektore bat baita. Erabiltzen baldin baditugu azpigorriak hemen, lortzen dugun irudia pixka bat desberdinagoa da. Arretaz neurtzen betugu ze distantzia dagoen ilargiaren eta lurraren artean, ikusten dugu distantzia handitu egin dela. Ara, ikusten duzu ez da? Handitu egin da, tartea. Hau da, lurraren irudia agertzen da atmosferari gabe. Zergatik? Emisio termikoa, uin longitude horietan, planetaren azaleratik datorrelako. Planetak igorretako berotasuna da. Hori da ikusten ari garena kasu honetan. Hemen oso gauza interesgarria ikusten dugu, planetaren tamainoa, beti ere, kolorearen mende dago. Hau da, uin longitudearen kolorearen mende dago. Beraz, egiten badugu alderantziz, orduan muturrera joango gara, eta ere bidezakegu uin longitude espezifikoago bat. Sentiberagoa gasarekiko, irradiazioetatik babesten gaituen gas horrekiko ozonoa alegia. Beraz, ikus dezakegu ozonoarekiko sentibera den argia. Beraz, ozonoak surgatu egingo du argia, lapurtu egingo du argia, eta saiestu egingo du argi horrek zeharkatzea. Hemen ikusten dugu atmosfera asko zera handiagoa dela, 50 kilometrokoa,
hain zuzen ere. Eta nik uste dut mezua ulertzen didazuela, ezta? Hau da, planetaren tamainoa beti ere ikustera erabiltzen dugun uhin longitudaren araberakoa da. Beraz, transitoa aztertzen badugu hainbat uhin longitudetan tamainu desberdinak ikusko ditugu. Eta honi deitzen dugu transito espektroskopia. Eta hori behatu genuen duela 10 urte. Eta orain une harrigarri batera iristen ari gara. Erakutsi nahi dizkizuet espektroskopiaren azken emaitzak duela aste pare bat argitaratuta exoplaneta batena. Hau da Neptunoren neurriko exoplaneta batena. Behatu egin da hainbat koloretan. Hemen ikusten dugu urdina, mikra bat, eta ikusten duguna azken finean da zenbat argi kantitate blokeatu den. Ikusten dugu grafiko goi eta be. Beraz, planetaren tamaina aldatuz doa. Beti ere kontutan hartuz zenbat argi erabiltzen den transitori ikusteko. Hau da, grafiko oso komplejua da eta ulertzeko modelizazio alderatzizko bat egin behar dugu. Hau da, jakin behar dugu nola azaldu behar dugun egitura sinestezin hau. Goratze eta beratze etengabe hauek gure datuetan. Eta azaldu dezakegu atmosferarekin. Hau da, atmosfera espezifiko batekin. Guk esan dezakegu. Atmosfera honetan molekula bereziak daude. Hauek dira molekulak. Metano, karbono dioksidoa, eta hau da dimetilo sulfuroa. Hau da interesgarria da molekula gisa ere, bai. Beraz, horrela, hau da lehen aldia zeinean atmosfera horren komplexu bat bereziki hau da metano detektatu danean eta karbono dioksidoa detektatu denean. Hau da lehen aldia erabiltzen dela teknika hau. Eta nik uste dut asko zere neurketa gehiago egingo ditugula. Eta utziko digute asko ezagutzen jakiten planetaren atmosfera detektatzen interesgarria izango da. Eta beraz jakin dela izango du zer dagoen planeten atmosferetan. Horrek zer esan nahi du astrofisikari batetzat praktikan. Bueno, lurraren atmosfera behatu dezakegu, eta esan dezakegu hau eta bestea dago, baina kontuz ibili behar dugu, ze lurra da nolabait esateko planeta bizia. Hau da, eta ezin da konparatu beste planeta batzuekin. Beraz, hemen kontutan hartu behar dugu lurraren historia zein den. Eta gero ikusiko dugun dela konparatzen den hau exoplanetekin. Hau da lurraren historia ikuspegi zientifikotik. Hau da, hau errojo baten antzera behatzen badugu, hemen gaude eta iristen gara gaur egunera arte. Grafiko hauek azaltzen digute azken batean lurra bilakatu egin dela denboran zehar eta ikaragarri bilakatu da gainera. Beraz, eratu zenean lurra objektu astronomiko gisa, elementu oso definitzaileak zituen. Helio asko galdu zen, hidrogeno asko galdu zen, sortu zenean, baina meteoritoen inpaktu asko egon ziren, lurrean, hau da, eguzki sistematik, datorren izoz sistematik, H2 askorekin eta karbonatu asko sartu zen lurran. Seguruenez, ura ere sartu zen, eta seguruenez, ura asko egongo zelako kometetan. Beraz, hori guztia sartzen da planetan, elikatzen du planetan, han ez zeuden elementuen bitartez bere eraketa horretan. Eta horrela egitura garatu zen, osagai astunenak prezipitatu egin ziren, burdina esate baterako, eta nolabait atmosfera volkanikoa sortu zen, CO2rekin, H2rekin, ikusten dugu atmosfera nolakoa zen. Hau da, atmosferaren muturreko adibide bat da, Venusen ikusten duguna. Adibidez, lurrean une jakin batean zerbait gertatu zen. Une prebiotiko bat, alegia prebiotikoak esan nahi du bizitzaren aurrekoa. Beraz, hor zerbait gertatu zen, prozesu kimikoren bat, alegia, eta horrek dena aldatu zuen. Eta hori oso ondo azaldu du aurreko hizlariak. Ze gertatzen da orduan? Bizitza sortzen da, eta horrek pentsa ditzakegun nitxo guztiak betetzen ditu eta dena planetarekin nahastu zen. Ze planeta bizitzaren parte da, planeta bizitzaren parte ere bai, bizitza leku guztitan dago planetan,
ikusten dugu karbonoa duela, hau da, dena elkar lotuta dago. Eta beraz, une horretan, egoera interesgarria gertatzen dira. Hau da, lurraren historia, astrofizikariak miretxe egiten getuena. Hau da, aztertzen bat dugu planeta hainbat arotan, desberdintan zer ikusten dugu. Gure teleskopiarekin, denepatu dudan teknologia erabili, zer ikusten dugu? Ikusten ditugu molekulen espektroak, lehen ikusi ditugunaren antzekoak, eta benetan miresgarriena dena da bizitza sortu aurreko espektro oso desberdina zela. Gero dugu bizitza sortu zen unea eta gero dugu gaur egungo espektroa. Ikusten ditugu grafikoak guztiz desberdinak dira elkarren artean. Landaren atmosfera desberdina da. Eta benetan sinestezina nire iritziz ez dira xehetasunak. Baizik eta efektua, eragina, ze egundoko eragina baitago alde handia dago hiru grafiko hauen artean guztiz begibistakoa da, argia da. Eta hau benetan ikus daitekeen zerbait da. Hau ere bila dezakegu beste planeta batzuetan. Eta horrek galdera asko oso horrarazten dizkigu, oso interesgarriak noski. Hemen dugu irudi bat, famatua puntu urdinaren argazkia, garai momentu horretan, hor agertzen da elementu bat, eta zertzen, hau da, espazio ontzi bat hartutako irudi bat gure sisteman. Horretako datuak aztertzen ditugunean, hau ikusten dugu, hau da, espektro bada, osagai guztiak ditu barnean CO2, nitrogenoa, helioa, CH, lau, eta bar. Eta berriz ere ikusten dugu ez direla xehetasunak, baizik eta nahiko handia dela. Eta ez gara bakarrik geldituko transito espektroskopialen esan dudana, baizik eta espektro hauek egingo ditugu. Eta orain teleskopio zoragarria dugu, gaur egun eraikitzen ari garena, egundoko teleskopioa Txilen eraikitzen ari direna, lekurik onena baita hortzea eta zerua aztertzeko gure planetan, eta martxara egongo da 2 urte barru. Asmoa da espektro mota hauek sortzea. Eta zer esan nahi dut zehazki honekin? Hau da, bizitza bilatzen ari garela unibertsoan, horrixa egiten ari gara. Eta horrek aldu zentzurik, logikarik aldu horrek. Bueno, ikuste ezagun, gauza pare bat jakiteko ea burutik jota gauden edo ez. Hau da, ikusi dugu planetako espektroak neurtu daitezkela, oso urrun dauden planetak, baina zer esan nahi du horrek bizitzari dagokionez? Biologia ikasten duten pertsonek esan dezakete, beromena da, ze bizitza oso komplexua da. Hau da, ezin dezakego pentsatu gauza bakarra dela eta modu bakarrean gertatu zela. Ara, orain, aipu batean oinarrituko naiz Christian de Duve Nobel sariarena. Hori esan zuen, aipu hau asko gustatzen zen niri. Christian de Duvek esan zuen zerbait oso erresa. Bizitza dela materiaren adierazpen ezinbestekoa. Eta txertatuta dagoela unibertsoaren oialean edo eunean. Hau da, unibertsoaren patroiaren parte da. Beraz, hemen gertatzen bada, gertatu diteke beste leku batean. Hau da, ez da zerbait ezoikoa leku batean, guk izar bat sortzen badugu hemen eguzki izenekoa, eta hemen sortu bada, egongo dira beste izar batzuk beste leku batzuetan. Termino astrofisikoetan, horrek gure arloa izugarria handitzen du. Eta horrela pentsatuko bagenu, itzuriko bagenu ikuspegia astrofisikotik, esan genezake, unibertsoa hasten da Big Bangarekin, une zoragarria, miragarria da, baina espergarria ere, bai. Ze espazioa, denbora, galdu zen berbada materia ere bai, hidrogenoa, hor ez da gauza gehiagorik gertatzen egia esan. Baina fisikaren legeak hor jarduten hasten dira, jokatzen. Eta hasten dira izarrak sortzen, ez? Hau da, izarrak makineria ikaragarria dute sortzeko orduan, dena kimika hutsa da. Kimika hor sortzen hasten da, elementu horiek guztiak hasten dira sortzen. Hau da, kombinatuz doaz atomoak. Hau da, hori guztia
Big Bangaren ondoren dator, eta Big Bangari esker hau dena gertatzen da. Baina gero sortzen dira izarrak, eta izarrek askoz ere gehiago dakite. Azken batean izarrak biokimikako laborategiak dira garatuz doazenak, eta gero biokimika funtzionatuz doa unibertsoan, baina hotza handia egiten du, dena moteldoa, erradiazioa dago, hau dena aldatuz doa eta evoluzionatuz, baina prozesu oso mugatua da. Baina kimika gertatzen den tokian planetetan izaten da. Planetak, hau da, pentsa genezakeen planetak, eta mota askotakoak izan daitezke gainera planetak. Beraz, sistemari esker planetak sortzen dira, eta mota orotakoak. Eta planeta horietan, hasten da kimika funtzionatzen. Hainbat temperaturatan, eta baldintza desberdinetan. Eta, bueno, baliteke euria egitea, baliteke ez dakit, aintzira bat sortzea, edo ozeanoak ere egon daitezke. Berdin dio, hor, hasten da kimika, biokimika hori funtzionatzen, baina biokimika oso desberdina da, beraz, hor, esan genezake, bueno, aztertzen badugu Big Banga, hau honek guztiak prozesu batera egiten du, non gero sortzen dira planetak, eta uneren batean bizitza sortzen da. Beraz, transizio bat dago hor bizitzarekiko, zergatik banatu nahi dugu une horiek guztiak. Hau da, eta uzten dugu, aztertzen dugu materiaren sorrera alde batetik, eta beste batetik bizitzaren sorrera. Baina hor transizio bat egongo zen, bai ala bai. Beraz, niretzat, fisikarian izen aldetik, egia esan dena Big Bangea hasten da, elementu asko sortzen dira, hasten da kimika funtzionatzen, eta gero bizitza sortzen da. Beraz, niretzat bizitzaren hasiera hori askotan gertatu behar du, eta leku askotan gertatu behar du hasiera horrek. Beraz, hemen auzia ez da bizitzaren hasiera, bizitzaren hastapena, baizik hemen auzia da, hauxe. Hau da, oinarrian bizitzak aurrera jarraitzen duela. Hau da, Marten, Venusen, Artizarrean, Iraganean, behar bada bizitza sortuko zen, atmosferan galduta, behar bada bizitza Marten sortu zen, Venusen duela 3 bilioi urte. Venus behar bada izan ziteken beste izar baten antzekoa. Behar bada ura zegoen, edo behar bada planeta urdin bat zen. Hau da, Venusek CO2 ez duenez birziklatzen, ez bai duenez plaka tektonika eta urik ez duenez gero, ze tektonikak ura behar du funtzionatzeko, orduan prozesu osoa gelditu egiten da, eta azkenean badago efektu termiko bat. Bueno, hau da, bizitzaren hasieraren une hori, garapenaren une hori oso garrantzitsua da. Zer esan nahi du praktikan bizitza aurkitzea? Hemen jauzi bat eman behar dut, eta hitz egin behar dut bizitzaz biologo baten begietatik begiratuta. Hauek dira mikrosegundoan gure gorputzan gertatzen denaren deskribapen bat. Une honetan adibidez. Eta hau ere gertatzen da landaretan, hor kanpoan, eta gauza bera gertatzen da leku guztietan, bazter guztietan prozesu magiko bada, bizitza bizirik mantentzen duena planeta honetan. Diagrama hau dugu, 3 elementutan oinarrituta. Hau da, 3 mekanismo diferente. Erreplikazioa, RNA-arena, mekanismoa bakarra da, gizaki bizitun guztiok partekatzen duguna planetan. Horrela sortzen dugu energia. Eta horrela energia sortu behar dugu prozesu kimikoen bitartez, eta horrela segurtatu behar dugu, hau dena ez dela deseginda edo diluitua gelditzen, behar dugu konpartimentalizazio mekanismo bat energiaren kasuan, eta egon behar du truke bat, ze bestela ezin dugu gure burua elikatu. Beraz, prozesu komplikatuak dira, baina prozesu horiek gertatu egiten dira. Eta hau benetan zirraragarria da. Hau da, prozesu hau gertatu izan da 4 giga urteetan gure evoluzioan, eta erronka asko suposatzen ditu. Ze nolabait, pentsatzen dugu prozesu luze baten azken emaitza duela denbora asko sortu zena, hau da bizitzaren zuhaitza. 4 giga hauek igaro ondoren gure bilakaeran. Beraz ikusten dugu
aniztasun ikaragarri hau, bizitza aniztasun ikaragarria organismo bizidunak gure planetan lurran, hau da gizakiak hemen gaude, eta nahiko berandu iritsi ginen prozesu osoan. Eta hemen gaude gaur egun, bizitza lurrean gaur egun, eta hemen erronka da, zein da, jakina ikusten dugu aniztasun handia dagoela. Eta dena hasi zen puntu honetan, hasieran, hastapenean. Nora konektatu hori dena bizitza sortzea utzi duen elementuarekin. Hori da zailtasun handia, hor dago koska, guk erronka horre egin behar diogu aurre, eta nik uste dut planeta asko behatuz, planeta ezberdin asko behatuz, Marte eta Venus tartean daudela, horrela lortuko dugu irudi askoz ere osoagoa gertatzen ari denaz. Beraz, gauza bakar bat dakigu eta zehatz-mehatz dakigu eta asko laguntzen diguna. Hau da, bizitza ez dela gaur sortu, hori badakigu. Gaur ez gara bizitza sortzen ari, hori esan du aurreko hizlariak, nolabait guk egiten dugu bizitza erreplikatu, erreplikazio batean gabiltza etengabe. Gu erreplikak gara besterik gabe, gure garunak esaten digu, gure kontzientziak esaten digu, bakarrak garela, baina hori trenpa bada, iruzurra da, gure garunak egiten diguna, hau da gu erreplika hutsa bagara, ez gehiago ez gutxiago, erreplika zoragarriak hori bai, baina hori besterik ez gara, erreplika hutsak. Beraz, hau horrela da. Eta zergatik da horrela? Bizitza zerotik sortzeko baldintza, ez delako orain ematen, beraz. Ez dugu ikusten baldintza hoiek daudenik lurrean une honetan, ze bizitza sortu zenean lurrean ari gara 4.000 milioi urte, duela 4.000 milioi urte. Hau da, milioika urte geroago gaude. Beraz, Donostiak pinta itxura hau zeukan, piura hau zeukan Donostiak. Planeta guztiz desberdina da, ezta? Ez du batera antzik, gaurko Donostiarekin. Hemen sortu zen bizitza, hau bai dela leku ona bizitza sortzeko. Harrigarria da, baina horrela da, orduan atmosfera guztiz bestelakoa zen, gaurkoarekin konparatuz. Eta ura eta atmosfera CO2 asko zegoen, eta kometen inpaktu ikaragarri zeuden asko zere gehiago, gaur baino gehiago. Eta sumendien jarduera ikaragarri handia zegoen, altuera handiko leherketekin, eta gasak, hau da bizitzaren kimika. Hor sortzen da bizitza, hor hasi zen bizitza. Eta nik uste dute planeta asko behatu ditzakegula, ikusi ze itxura daukaten, eta jakingo dugu nola ez une jakin batean, baldintza batzuk mantzirela, bizitza sortzedin. To produce the biochemistry of life in a lab, could you try to Eta osagai horiek lotu egin behar ditugu, eta bizitzaren kimika replikatu behar dugu laboratorio batean, hori bizitzarrean ere egiteko. Bizitza sortu zuen haren antzeko zerbait lortzeko berriro ere trikimailuak alde batera utzita. Egoera egokiak, baldintza egokiak eduki ditzakegu bizitza sortzeko, bizitza berria sortzeko, baina ez hori bakarrik, garatu ere egin behar du bizitza horrek. Gogora dezagun, denbora luzea behar izan zuela bizitzak konplexuago bihurtzeko prozesu hori izugarri luzea izan zen. Eta hori oxigenazio handian zehar lehen aipatu den bezala gaurko saio honetan. Tira, horixe da egiten saiatzen ari gara. Eta horregatik exoplanetak eta horiek aurkitzeak horrelako iraultza bat ekarriko du. Aukera berriak zabalduko dizkigu bizitza hobeto ulertzeko hemen gure planetan. Kimika hobeto ulertzen laguntzen ari zaizkigu exoplaneta horiek, ez? Bizitza sortzeko gai izan zuten garai hartan. Ez gara Martera joan,
ez daukagu lagin askorik, beste planetetan aurkitako osagaienak, baina horiek ere lagunduko digute bizitza hobeto ulertzen. Diagrama hau, konpresio xamarra bada ere, hor islatzen da, egiten saiatzen ari garen hori. Kimika bat daukagu, bizitzaren aniztasuna islatzen duena, gero informazioa daukagu, baina nahiko mugatua da exoplaneti buruzkoa, baina ez eta gutxi izan informazio hori asko laguntzerari zaigu, bat egiten duelako gure sakoneko ezagutza batekin planetai eta gertuko planetei dagokionez. Ez Marte, ez Venus. Survive to the condition of Venus, but I can Bueno, halako batean iritsiko gara, baina hori baino lehenago arazo batzuk gainditu beharko ditugu. Sateliteak bialiko ditugu, satelite erraldoietara, hoien planeta erraldoi hoien inguruan orbitatzen duten ilargiak ere baditugu. Badakigu, baldintza biokimiko asko egongo direla bertan, eta gertuen daude planeta hoietaz ikertzeko desiatzen gaude, irrikaz gaude. Beraz, hasieran gaude historia luze baten hastapenean gaude, eta hor hobeto ulertuko ditugu bizitza sortzeko behar diren baldintzak. Mila esker.